dirua, boterea eta guerdia! Bolsikoan txamponak soinua zaharra, baina bihotzak badaki egia dela. Pantaia, hotza eta izila, gure bizitza bihurtu nahi dute kontrol pila. Erosketa bakoitza arrasto bat da, askatasun pizka bat galtzen doa. Pizkanak akateak ikusten ez direnak, zinatu gabe lotzen gaituzte sistemak. Esaten digut erosoago dela, baina galdera dator barrutik dela. Nork dauka giltza, nork dauka kontrola, ez da kasualitatea, ez da broma. Ez trampanerori, digital diruari ez, gure eskuetan nahi dugu bizi askatasuna bai, bai, bai. Ez trampanerori, ez utzi kontrola galtzen, ez pentsatu, sentitu, altxa, hotxa, herria biziri. Europaren bidea paperean eder, baina kalean beste zerbait da ez. Bankuen atzean botere handiak ez dira inoiz izango gure adiskiak. Gobernuak hitz egiten bakeaz, baina diruak idatzen du pausoaz. Gerretan negozio eskutik doaz eta